grabatzen ari garen unean, gaueko 11:00 26 minutu igaro diren honetan, Artolak eta Zubizarretak Tafaiako ere eta pilotalekuan jokatu duten lauterdiko txapelketa nagusiko Ligaxkako A-multzoko bigarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Ezustekoa eman da, Irai Zubizarretak 22 eta 18 irabazi dio Artolari. Gogoratuko dugu lehengo astean Iñaki Artolak Jokin Altunaren aurka galdu egin zuela Ibargo astelena pilotalekuan 22 eta 12ko emaitzarekin. Irai Zubizarretak berriz ez zuen ezer egiterik izan Sorian Erik Jakaren aurka 22 eta 6 galdu ostean. Gaurkoa beraz, norgehiagoka dramatikoa zen, komatxo artean, biek alabiek lehengoan ere ez zuten euren maila eman partidaren fase handi batean. Iñaki Artolak egia da hor momentu batean aurpegia behintzat erakutsi ziola Altunari, baina hortikan aurrera amezketarra jaun eta jabe izan zen, eta gaurkoan biak helburu horrekin. Iñaki Artolaren zandoski bai edo bai irabazi beharreko norgehiagoka zen, kontuan hartuta gainera Irai Zubizarreta beste maila bateko pilotaria dela, hasiera batean behintzat. Iñaki Artola urte askoan goi mailan dabilen pilotaria da, baina partidak bere goraberak izan ditu, gero aztertuko ditugu sakon, baina hortxe egon da gako nagusietako bat, batez ere partidaren azken zatian. Kontua kontu, hasieran Zubizarreta oso ongi ikusi dugu. 8 eta 5 aurreratu da, sakearekin asko asmatu du. Nik uste astean zehar ere entrenamenduetan eta horri garrantzia emango ziola. Lehengoan Jakaren aurka ez zituen sake asko atera, baina atera zituenak bat ere minik egin gabe atera zituen, eta bazekien gaur Iñaki Artolaren aurka aukeraren bat izan nahi bazuen, sakearekin ezin bestean asmatu beharra zeukala, eta hasiera horretan asmatu du. Iñaki Artolari gainera zalantza handiak sortu dizkio, ia beti Iñaki Artola saketan atzean geratzen den pilotaria da, gaurkoan ere hantxe geratu da, baina ezker horman sartzen zion eta batzuetan erantzunik gabe geratzen zen, eta bestela aurrera ere erabaki hortasun handiarekin joan da Zubizarreta. Hala eta guztiz ere, beldurra ere bazegoen fisikokia, Iraitzek eutsiko ote zion norgehiagokari. Hor Iñakik oso ongi mugitu pilota hasiera horretan, Iraitz atzeraka eta asko ibili behar izan da. Iñaki pilotari zuzena da, hormabiko gutxi eta jotzen ditu, baina luze jotakoetan eta asko ibili behar izan du Iraitzek, defentsan ongi aritu da, baina galdera ikur bat zenea defentsa horrek zenbat iraungo ote zion ataungo aurrelariari, ez? Eta behinik behin lehenengo etenaldi horretara arte eutsi dio, 8 eta 5 aurreratu da, egia da gero Iñakik beste tanto sorta eder bat egin duela, eta 12 eta 9 aurreratu da. Hor sakean asmatu ez badu ere piloteoan askoz ere gehiago izan da, tantoetan amaitzen eta ez dugu distira handiarekin ikusi alegiarra, baina bai luze jotzen eta Irait pixkanaka amiltzen ari zenaren sentsazio ematen zuen partidak. Eta gero are gehiago joan da, 14 eta 9, hor da pentsatzen genuen Iraitzentzat oso zail izango zela, gainera akas batzuk egiten ere hasi da, eta horiek normalean goi mailako pilotarien aurka pekatu handia izaten da hori egitea, akatsak. Kontua kontu, Iraitzek partidan sartuta jarraitu du, 16 eta 9 ere aurreratu da Iñaki, jada partida erabakita zegoela zirudien, baina Iraitzek berriz ere etxigabe buelta eman dio partidari, sakearekin ikeragarri asmatu du berriz ere, eta Iñakiri pixkanaka zalantzak sartu dizkio. Hormabikoarekin min handia egin du, Iñaki jada mentalki ere nik uste pixka bat beldurtzen hasia bazela, eta azkenerako 17 berdin du, eta ez 17 berdin du bakarrik, 18 eta 17 ere aurretik jarri da Zubizarreta, sekulako iraulia eman dio markagailuari. Gero etenalditik bueltan amaitu da partida, kakotxartean esango du. Iñaki Artola hausi egin da berriz ere. San Mateoetan gertatu zitzaion, Salaberrirekin Ligaxkako partida erabakigarria jokatzen ari zela
Zabala eta Zabaletaren aurka 5 eta bazioa zela hautsi egin zen Alegiarra, eta gaurkoan Tafallan berriz ere berdina gertatu zaio. Egia esan ez du bat ere zorterik Iñaki Artolak lesioekin, da profesionaletan hasi zenetik behin baino gehiagotan gertatu zaio, muskularki, besoan ere tarteka izan ditu lesioak, eta zorteak laguntzen ez duenean zaila izaten da lorpen handiak lortzea, eta Iñakiri badirudi, oraindik ere ez daukagu diagnostikorik, baina badirudi beste denboratxo bat geldirik egotea egokituko zaiola, hor kantxara itzuli da, 18 horretan denbora luzez egonda gainera aldageletan Alegiarra, baina gero kantxara itzuli da, probarik egin gabe eta ezer gabe pilota ere aldatu du, epaileari eskatu dio bere pilota emateko, baina gero hortikan aurrera sakean ere ikusi dugu ez duia lasterkarik egin, gero txokoan gaizki utzi du pilota bat Iraitzongi iritsi Ormabikoa egin eta ez du lasterkarik egin, eta hor jada ikusi da Iraitzek sakeetan asmatzen bazuen, jada partida irabazia zeukala eta halaxe gertatu da. Noski, Iraitzek ere normala den bezala ez du euforia handiarekin ospatu garaipena, bera ere oso konstiente zen egoera zein zen, gainera pilotariak naiz eta kantxan aurkari diren elkarren artean elkartasun handia duen jendea da, eta noski Iraitzi ere ez dio inolako graziarik egin edo ez da beretzako gustu honeko zerbait izan Iñaki Artola minartzea, baina kirolean gertatzen diren kontuak dira, eta horixe gertatu da gaurkoan. Artolak hautsi egin du, berriz ere muskularki hautsi egin da, eta ondorioz Zubizarretak balentria handiko, esango dugu, garaipena eskuratu du, eta datorren astean opari latza izango du aurrean. Jokin Altunaren aurka jokatuko du hain zuzen ere, eta hori ziur beretzat gauza handia dela, hauen aurka, Jaka eta Artolaren aurka jokatzean oski handia da, baina lau aldiz Lauterdiko txapeldun izan denaren aurka jokatzea ere ez da untzaren gauerdiko ez du. Lauxe beraz, esan beharrekoa, urrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan, agur.